Primeran C1. 19 Ama eta ekintzailea. Nintzako amatasunaren eragina nire lanean oso handia da. Nire bikotiaketanek bentzagen dunean, umiak nahi gendu zala euki, nik arinagoan eukan lana itxine ban, eta pirenetzan nire kontura, nire enpresien ban, nire markia sortu neban maiuki, eta handi gitxira jaiosan lea. Eta hor konturatu netzan zelan, ni gitxinak ezagun nahi netzan Instagrametik, eta mundu osoko jentiak segitze ustan, eta orduan konturatu netzan zelan, jentia zilaten eskatzen, umientzako gauzak etxea, ez? Nik harinago emakumientzako gauzak saltzen nebasan, nik eginakoak, eta hon jentiak eskatzen eustan, etxeko umientzako gauzak, ez? Nire alabientzako etxe neban gauza bardinak. Eta orduan konturatu netzan, hori zalan erronka barri bat netzako, ez? Amatasuna erdian ipini, nire umien zaintza erdian imoan modura, ez? Eta hori inspirazio bihurtu eta horretan egin lan. Eta orduan hasi nintzen umientzako erropak etxen, zenik harinago sekula ez neban pentsa holan etxea, ez? Baina, pijan eitzan zelan, asko gustaten neban hor garaian, igual, zeuan hain modan, igual ondau modura, ez? Hori, genero gabeko moda bat etxea, moda minimalista bat, ez? Atemporala izatea, hau 2014an zan, zeuan bez marka askorik, holako gauzak, igual eskaintzen ebasanak, ez? Eta nik orduan pentsan eban, hortik jo berne pizkatxu bat, zelan, askanean reflejo bat nire amatasunena eta nire alabia zelan jazten neban, nire lanean reflejan neban, ez? Hori da jentiak eskatzen ustana. Eta askanean konturatu barik, nire lana horretan enfokasan, ez? Nire amatasuna zelan ikusten neban, eta zelan inspirate ustan.